Winnipeg, El barco de la esperanza da bertsio originala eta euskarazko bertsioa Winnipeg itxaropenaren ontzia. Hau da pelikula bat biden ekoiztua animazioan. Datza 2000 baino gehiago errefuxiatu Txilera jun zirenian itxasontzi batian Winnipeg deiturikoa. Pablo Neruda konsula zanian bideratu zuena, ez? Lista bat egin zen, 2000 errefuxiatu junalizateko itxaropenan bila edo bizitza hobeago bat edukitzeko, ez? Guk egin deguna da historia hortan oinarritu pelikula hau idazteko. Egia da, historia errealaz aparte, gero egon zan ere komiki bat, novela bat, grafikoa, Laura Martelek idatzia eta novela horren eskubideak erosi genituen pelikulan gidoia idazteko, eta Laura Martel bera ere gidoilari da pelikulan. Beñat Beitia eta Elio Quirogarekin batera zuzendariak diala ere. Pelikula hau 5 urte egon gara ekoizpenian, 2020an hasi eta 2025ko bukaeran bukatu genuen. Eta, hau Txile, Argentina eta Kataluniakin batera ekoiztu dugu. Aipatu beharra dazkat, El Otro Film Txilearra, Malabar Studios Argentinakoa eta Toni Marinbilla Kataluniarra La Ballestatik. Winnipegen nazioarteko ibilbidea esan dezakegu hasi zala Bentana Surren, aurreko urtean 2025an abenduan, egin genuenan gure lehenengo proiekzioa pelikula bukauta, merkatu barnia. Hasi ginen hizketan ja nazioarteko salmenta agentzi batekin, MMM Film Sales, diala frantziarrak, eta beraiekin batea hasi ginen ja ibilbide hau. Eta hori, deitu ingintuzten bai Anezitik, Contrechamp sekzioan egoteko, eta gero Xangaitik. Eta, guretzat hau da, amets bat. Inoiz ez gea egon olako festivaletan, eta pelikula honekin hau bizializatia benetan amets bat dala. Guk Dibulitun estudio Anezin egon gara hainbat alditan. Anezik daka alde batetik festivala, beste alde batetik daka MIFA ere merkatua. Gu area beti juten geha, pelikulan bat ikustera, eta nola ez, bilera pila bat izatera, bai ekoizlekin eta bai salmenta agentzikin. Baina benetan ez gendun espero festivalen egon alizatia pelikula batekin, kompetentzian, eta Contrechamp sekzioa beti izan da, asko jarraitu dugun sekzio bat, behaiek bilatzen dituzte, pelikula gehiago autoralagoak, eta pelikula hau benetan horrelakoa da. Eta horregotia ez da erraza, aurtenan egongo gea, beraz, disfrutatzea benetan. Egia da, Winnipegekin egin degula proiekzio bat, baina merkatu mailan eta ez dakigu nola erantzungo duen publikoak, ez? Eta egia da, zineman beste hainbat pelikula daudela, gurekin batera egongo dira beste 2 pelikula ere oso handiak, eta han egongo gea, saiatuko gea orain ari gea bai festivalengatik eta nahiko prentsa egiten, komunikazioa, publizitatea, marketinga, hor ari gea saiatzen publikoa ezagutzeko, ze kostatzen zaigun askotan da publikoak jakitia pelikula hori zineman dagoela, ez? Eta zer erakusten duen pelikula honek? Azkenean pelikula honekin, erakusten dugu 10 urteko ume baten ikuspuntutik, nolakoa izan zen ere guda, nolakoa izan zen errefuxiatua izatia, memoria historikoa ere asko tratatzen dugu, eta pentsatzen dugu benetan, pelikula oso interesantia dela, bai 10-12 urtetik goragoko umeen, erabe eta nagusientzat.